30 doktore kolaboratzaile Euskal Herriko unibertsitate ezberdinetakoak, eta lankidetzarako eta esperimentatzeko aukera ematen ari zaigun instituto bada, eta hazkunde prozesu batean ere harrapatzen gaituzue. Bertan, gradu ondokoak eta etengabeko prestakuntza uztartzen ditugu, izan masterrak, irakaskuntza masterra da bat, baina 2 aditu titulu ditugu, eta aurki beste master bat jarriko dugu abian. Eta gero, ikerlari eta doktore gaien prestakuntza euskaraz ere nahi dugu jorratu, eta beste bide bat zabaldu dugu 25-26 ikasturterako. Eta bukatzeko, eta presentzialitatetik onlinera salto egin dudan bezala, lehen esan du, goi mailako espazio horietan, plaza horietan euskerak, ze garrantzia da euskara bai plazak izatea, eta horretarako Euskal Komunitate Zientifikoaren trinkotze horretan, bi erramintza funtsezko dira, bat Ikergazte eta bestia Inguma. Ikergazte da nazioarteko kongresu bat, oin 10 urte bete ditu, 2015an ipini genuen martxan, 10 urteko ibilbide honetan 6 edizio izan ditu, azkenak oindala 2 aste Euskalduna Jauregian, nazioartekoa da, 2 urtetik behin antolatzen dugu, 6 edizio egin ditugu, eta disiplinarteko tasunetik euskaraz egiten den ikerketa, ikusgarriago egiten dugu, prestigiatzea nahi dugu, eta euskaraz autua, euskaraz ikertzea hautatzen duten ikerlari horiei ikusgarritasuna eman, ezagutarazi, eta unen artean ere harreman du disiplinartekotasunetik abiatutako proiektuak ere sustatzeko. Eta bestea da Inguma, da Euskal Komunitate Zientifikoaren datu basea, euskarazko ekoizpena jasotzena bertan dago euskaraz produzitu den guztia, eta hau ere ezagutza akademikoa biltzeko, gordetzeko eta zabaltzeko ezinbesteko baldintza edo erramintza bilakatu da orain entzungo dugun bezala. Eta nire agerraldia bukatzen dut, legebiltzarraren babesa jaso genuelako prozesu honetan, 2023-2026 aldirako unibertsitate sistemaren planari buruz honetzetako ebazpenen artean, badago bat, Eusko Legebiltzarreko Hezkuntza Batzordearen 2. ebazpena dena, eta hor daukazu aldizkari tan dagoen gordeta, eta bertan ebazpen horrek dio, Eusko Legebiltzarrak eleaniztasuna sustatzea eskatzen du, euskara izanik prestakuntza, ikerketa eta transferentziarako unibertsitate politiken ardatz, eta bereziki eskatzen du online prestakuntza eta bizialdi osoko ikaskuntza sustatzen duten programak indartzeko eta goi mailako online institutua sustatu, indartu eta bultzatzeko, baitaren barruan garatu beharreko ezagutzaren transmisiorako laborategia. Ebazpen honek indarra eman zigun, helduleku ezinbesteko helduleku bat bilakatu da guretzat, eta honen baitan 2028-2028ko plan estrategikoari heldu diogu, non UEUren proiektua sendotu nahi dugun, baina beti ere goi institutuaren hazkunde prozesu horren baitan. Esan bezala, irakaskuntza masterretik haratago 2 aditu titulu baditugu martxan, ikerlari eta doktore gaientzat ere etengabeko prestakuntza guztiak online eta euskaraz, eta begoraren urratsa litzateke, 28ari begira, 3 urteko ibilbide honetan, goiren hazkunde horretan, Orduan, hanek esan duen bezala, euskeraz unibertsitate maila zientifiko-teknikoan argitaratutako guztia, eta baita ere, alden horrean, eskolak ere erregistratuta daude, ziurtagiriak egiten dira egileentzat, egileak behar dituztenean unibertsitateetan edo administrazioan haien ekarpena baliatzea. Eta bi mugarmeio aipatu daitezke, bat Jaurlaritzak eta Legebiltzarrak onartutako unibertsitate programetan Inguma erabiltzen da euskararen produkzioaren adierazle ofizial bezala, eta euskararen adierazle sisteman ere Ingumako datu batzuk sartu dira tartean tesiak eta argitaratutako artikuluak. Erabilgarritasunaren aldetik esatea ekoizpena eta komunitatea eta egileak identifikatzeko tresna da. Halako datu baseak normalean ekoizpena bai bultzatzen dutela, baina egileak ezain beste eta komunitateak ezain beste hori bultzatzen adigea, eta adibidez posiblea da egile bati idaztea, hitzaldi bat ematea konbidatzeko, edo elkarrizketa bat egiteko telebistan irratian edo
egunkari batean, edo alako zerbait. Eta hortik abiatu dugu sare sozial bat, saiatzeko ere komunitatea haien artean harremanetan jartzen, batez ere dugun hori jakintza arloen artekotasun hori oso garrantzitsua da, eta ohiko unibertsitateetan hori momentu honetan zailena da. Divulgaziorako esan bezala, nahiko genuke, ez da nahiko ezaguna, nahiko genuke ezagunago izatea, baina irakasle, kazetari, hezkuntza komunitate eta ikeslari beraiek ere, ikeslariek batzutan, lotura dute, kanpoko ikaslariekin eta bat, eta igual inguruan dauzkaten ikaslariak ez dituzte ezagutzen. Eta hori tresna oso garrantzitsua da, funtzionatzen du, baina potentzialitate gehiago du. Bueno, datu batzuk, hor daukazue, bagea komunitate bat, badugu masa kritikoa, markatzen du 14.000 bat egile, hori ez da egia, bakizu artikulu zientifikoetan, batzutan modu kolektiboan egiten dira, eta igual egiletako batzuk ez dira euskaldunak, eta, badago jendea ere, behin argitaratu zula, baina estimazioa da bera, horren erdia edo, 6.000, 7.000 personako komunitate, esango nuke, indartsua gadela, baina askoz potentzialea gehiago dugula, baina nolabait edo azalduko dugunez, unibertsitate sistemak ez du hori bultzatzen. Ez du bultzatzen euskeraz argitaratzea, ez du bultzatzen euskeraz liburu bat argitaratzea, ibilbideak Euskal Herriko Unibertsitateen arteko harremanak sakontzea eta egonaldiak egitea Euskal Herriko beste unibertsitate batean, eta horregatik badaude esantzu batzuk kezkagarriak edo hobetu beharrekoak. Esan dut, ekoizpena konsultatu daiteke, egileak eta komunitatea konsultatu daitezke, eta baita ere erabil daiteke behatoki moduan. Orduan, datu metatuak balio zaizkigu, joerak eta arazoak edo baita ere indarguneak, ahulguneak eta detektatzeko. Eta, hortik gero nahi baduzue sakonduko dugu, baina joera nagusiak, zein da. Lehenengo kezkagarria da, eta da, irakasleak gero eta gehiago dira, ikeslari euskaldunak gero eta gehiago, baina produkzioa ez da igotzen. Gero, bestaldetik, ona generoaren arrakala zuzentzen ari da. Lehen ikusten zen gizonezkoa gehiengo absolutua zirela, eta gaur egun parekatuta daude. Giza eta gizarte zientzietako nagusitasuna, hori ikusten da badagola pizgarri egokiak adibezik jartzen baldin badezu produkzioa igo egiten dela, liburuetan bai joera berazkoa da, erabat nazioartean ere ala da, baina nik uste hizkuntza txikietan esfortzu handiago egin behar dela, eta adibidez osasun zientzietan oso gutxi zegoen ekoizpena, eta osagaiz aldizkariarekin ere lortu da hori apur bat emendatzea. Eta, nazioartean antzeko joera da. Datu hauekin hori ikusten da, azken urtetan hor dagoen ez egontasun hori da ikasgazteren efektua. Bi urtetan behin da, orduan ikasgazte dagonean, handitzen da, eta ikasgazte dagonean jaisten da. Generoaren arrakala, nolako konvergentzia egondan, goikoa da oso da, baina beste bi kolorea dira nola badoa zen biltzen, eta gero berri honak da, aldenean sarbidea ematen diogu edizio digitalari. Eta digitalizazioan eta irekian nahiko aurreratuta gaude, baina pentsatzen dugu dena izan beharko litzakela euskera. Zertarako jakin bat edo soziolinguistika klasterreko aldizkaria egoten dira 2 urte itxita
gaur egun hori pekatua da, jendeak irakurri behar du, erreferentziak egin behar dira, eta claro, beraiek diru gutxirekin bazkidea galtzeko beldurrez, baina hori zuzendu egin behar da. Ingumatik edatorritako hainbat proiektu, adibidez, orain lotu dugu Europa mailako proiektu batean Wikimediarekin lotuta alako hizkuntza txikietarako eta alako proiektu batean sartzea, EASena esan dudana, sare soziala, tesike Jaurlaritzarekin egiten dugun proiektua, tesien bilduma. Eta gero nahi baduzu eba. Bueno, egunon, eta eskerrik asko etxe honetan hitza emateagatik. Nik oso labur egingo dut nolabait, aurrera begira jarri dugun bezala erronkak, ezta? Pixka batea saiatu gara aztertzen nondik gatozen eta orain esango nuke nora joan nahi dugun, ez? Alde batetik nahi dugu inguma bultzatu, Iñakik labur aipatu duen gure datu base hori bultzatu eta indartu. Hor jarrita daude lehenengo puntu batzuk ikuspegi tekniko batetik nolabait, ezta, nahiko nuke hobetu edukieraren bidezko bilaketa, norbaran egiten dana autorea dogilea, tresna gehiago ahalbideratu, erreferentzien kontaketan hobetu, hain garrantzitsua dira erreferentzia edo zitaketak, neurtu artikulo edo produzio zientifiko bakoitza zenbat aldiz eta nun izan dan zitatua, preservazio digitala, daukaguna zaintzea, esan nahi dut esteka bat ez dagoela eguneratuta, dena delakoa, zaindu dena egon daukagun guztia jasota bizirik eta txukun jasotzea. Ikusentzuneko ekoizpena, zer esan, gaur egun ikusentzunezkoa hartu duen indarrarekin, ia dena ziren dokumentu idatziak, nahi dugu noski indartu ikusentzunezko produkzio hori euskeraz. Euskorpus ere elikatzeko hainbat iturri daude, eta gu bezala gera iturri bat, orduan nahiko egun nuke oraindik gehiago eman Euskorpusi kasu honetan, horretarako Dialnet eredua gustatzen zaigu, azken finean nahi dugu eman ez bakarrik ueuk egiten duena, baizik eta ingumaren bitartez dagoen produzio zientifiko guztia euskeraz nahiko genuke xurgatu edo lekuan egonda ere, ezta? Alde teknikoak alde batera utzita, erabilera sozializatzea uste dugu ezinbestekoa dela, Iñakik lan aipatu du, gutxi erabiltzen da gure datu basea, gutxi ezagutzen da, eta, azkenean zuzenean da zeharka gutxi ezagutzen dira euskeraz egiten diren ekarpen zientifikoak, ikerlariak, eta uste dugu badagoela hor zer hobetu zalantzari gabe ikerlarien aldetik gehiago erabildezaten, hezkuntza sisteman eta komunikabideek ere gehiago erabildezaten euskal produzio zientifikoa eta euskal produktore zientifiko diren ikerlariak, ezta? Ingumako datuetan oinarritutako ikerketak bultzatzea, hemen esaldi bakarrean saiatu gera azaltzen zein dan gure ideia, orain arte inguma irudikatu dugu nolabait ispilu bat bezala, egiten denaren ispilu bat bezala, eta, nahiko genuke jauzi bat eman eta ispilutik pasa ipar horratzera, hau da, hobetu gure tresnak daukagun informazio guzti hori ondo interpretatu eta analizatzeko eta hortik abiatuta zer ikertzen da euskeraz edo zer ikertu den euskeraz hortik abiatuta diseinatzea eta planteatzea etorkizuneko ikerketa, ezta? Etorkizuneko ikerketa eta daukagun horretatik bilatzen sinergiak eta dena delakoa, ezta? Eta nazioarteko sareetan parte hartu nahi dugu, hain zuzen ere, euskera bezalako hizkuntza gutxituak aintzat hartzen dituzten nazioarteko sareak. Eta orduan euskerazko ekoizpena ere bultzatu nahiko genuke, ez bakarrik gure datu basea, baizik eta euskerazko ekoizpena bere horretan, aldizkariak alde batetik, liburu zientifikoak ere, irekien argitaratzea, Iñakik ondo esan du, zergatik uste dugun, irekien argitaratu behar dela, zientziak danak bezala, egunerokotasunak bere horretan ezagarri horrek balio handia dauka, zientzian zer esanik ez, orduan, irekien argitaratzeak noski bermatzen du egunerokotasun hori erabat irekiagotea, ezta? Eta baina idet gelditu momentu bat aitorpenean, ezta? Euskerazko produkzioa hobetu, sustatu, inguma, 25 urte, hobetzen ari gera, gehiago egiten ari da, genero arrekala asko hobetu da, zuzendu da.
oso kezkatuta gaude aitorpenarekin, aitorpena edo aitorpen eza. Harrigarria egiten zaigu ikerlari eta zientzialari bezala, eta hemen zehazki, gure esparrua Euskal Herri osoa da, baina hemen gauden Euskal Autonomia Erkidegoan, euskera koofiziala izanik, oso harrigarria egiten zaigu, zeran, daukan aitorpen eskasa euskaraz egiten den produzio zientifikoak, ezta? Unibertsitatean gaudenak ondo dakigu, argi esan daiteke, ikerlari euskaldun batek nahi badu karrera akademiko ortodoxoa egin, badaki zer egin behar duen. Argitaratu inglesez, gazteleraz, eta gero bere denbora librean, edo nahi duen lekutik ateratzen den denboran, euskeraz argitaratu. Eta seguru aski ingumaren zati handi bat formatu horretan egindakoa da. Orduan, duela gutxi eduki genuen hitzaldi bat ikerlari katalan batena, eta pista batzuk eman zizkigun, hau da, guk bageneukan ideia bat, baina nolabait geneukan ideia hori erabate garatu gabekoa, Katalunian egiten ari dira, eta zein da ideia, hor jaso degunak, egitea elkarlan bat. Azken finean, helburua argi izan da. Hizkuntza gutxituak maila zientifikoan eukitzea behar duen aitortza, eta berriro diot, euskera ofiziala izanik, nire uste lotxagarria da, daukan aitorpen eza maila akademikoan. Orduan, irtenbidean hundi joan daiteke, Kataluniak erakutsi digu bidea. Aldizkariak, unibertsitateak, Unibask gure kasuan, eta arlo publikotik ere Jaurlaritza nola ez, elkartu eta saiatu zuzentzen egoera hau balioan jarriz euskeraz egiten den produzio zientifikoa eta euskeraz ari diren ekoizleak. Katalunian ari dira, ez da bakarik dira, ari dira eta emaitza honekin inglesa erabate lehen etxiz kanpora begira, baina Katalunia barruan katalanez egiten da balioan hartuz modu horretan produzio zientifikoa eta ikerlariak eta beren karrera akademikoa babestuz esango nuke. Bueno, eta bukatzen noa, nahiko genuke baita ere, nahiko genuke parte hartu gurekin sintonian dauden nazioarteko erakundeetan, hor dago Iñaki kondo ezagutzen ditobe, Helsinkiko ekimen hori eleaniztasuna bultzatu nahi duena, eta koara hau idea nagusia dela ikerlari baten ibilbide osoa aintzat hartu ebaluatzerakoan eta ez egon metriken menpe, baizik eta ibilbidaten zera osoa, ikerlari baten ibilbide osoa aintzat hartu, etaren bai bukatzen dudala. Lan ipatu eta iparrorratza, hemen ipatu nahi dizuegu, eta kasu honetan ni UEuren zuzendari bezala une honetan, bazein dan UEuren hortzimuga, 1993an sortu zen, 1993an sortu zen, handek esan duen bezala, pasadira 50 urte baino gehiago, eta sortu zen UEu, momentu honetan Euskal Herrian ditugun hainbat unibertsitate baino lehen, EHU baino zarrago, EHU baino lehen sortu zen esan nahi dut, NUP baino lehen eta bar, orduan, gaur egun, historia alde bat erutzi, eta gaur egun 2022an, hor ezkerrean agertzen den jakinen monografiko hori, monografiko horretan nahi izan genuen gaur egun hausnartu Euskal Unibertsitateari buruz, Euskal Unibertsitatea gaur egun zer, eta hor jaso genitu hainbat ekarpen oso interesgarri, guk honetan ze pentsatzen dugu. Neurri batean berriro ere Katalunia. Berriro ere Katalunia esan nahi dut gure ideiaren lurreratze edo gure ideia deskabeiatua ez izanaren erakusgarri bezala, ezta? Plantatzen dugu unibertsitate irekia euskeraz. Horregatik diot berriro ere Katalunia UOKen referentzia dela eta Universitat Oberta de Katalunia. Unibertsitate irekia euskeraz, zergatik? Ez dagoelako. Ez dagoelako. Eta gaur egun plantatzen dugu gehien bat online izatea, gaindituko genituzke muga eta baldintza fisikoak online izanik ez bakarrik Euskal Herri osorako, baizik eta euskaraz ari den ororentzat mundu osoan balio lezake, eta gure izaeraekin bat eginda planteatzen dugu elkarlanean, guk gizarte ekimeneko izaera daukagu, elkarlanean planteatzen dugu gurekin partzialki edo osoki bat egiten duen guztiarekin, sortzea unibertsitate berri bat, eta horren hildotik badaukagu idearen bat, adibidez, Roldan Jimeno, gure lankide den Nafarroko Unibertsitate Publikoko momentu honetan idazkari orokorra, berak egin zuen gogoetak bat ekarri nahi deguna ona, ze gustatu zaigu, Euskampus, Campus Iberus. Momentu honetan, EHUk jodu geografikoki iparraldera Euskampus bikaintasun kampusean Bordeleko unibertsitateekin batez ere.
eta Nafarroko Unibertsitate Publikoak egin du geografikoki hegoaldera campus Iberus horrekin Aragoikoekin. Hori horrela da, momentu honetan hori da estatusa, batzuk gora, beste batzuk bera. Bueno, ez dago mugatua zenbat bikaintasun campus egon behar diren, planteatu genezake, eta hori da gure proiektua, planteatu genezake bikaintasun campus berri bat Euskal Herri osoa aintzat hartuko lukena, ardatza euskera eukiko lukena, eta gu hor noski prest koordinatzaile edo dinamizatzaile izateko Euskal Herrian ari diren unibertsitate guztienkin batera. Mila esker honetan. Eskerrik asko, Bengoetxea jauna, orain taldeen hitza da, Larrea Anderea, zurea da hitza. Eskerrik asko. Les quiero agradecer su comparecencia y yo voy a hacer una reflexión, ¿vale? Y aunque la publicación en euskera fortalece la identidad, y en eso estamos de acuerdo, y es lo que ustedes han dicho, y la cultura científica local, puede limitar la visibilidad internacional de la investigación, ya que el alcance de la lengua es menor en el contexto global. Por eso, las iniciativas de divulgación multilingüe, como Impacta o como Inguruak, están funcionando, porque están creando, están publicando investigaciones científicas en euskera y en inglés con sus resúmenes en francés, en las lenguas oficiales, en francés, euskera y castellano. Esa es la solución y en realidad ese es el objetivo, ¿no? Para crear o para que el euskera siga vivo, se mantenga vivo, para que tenga un crecimiento en vocabulario científico, que en realidad este es el objetivo y que nosotros podemos llegar a compartir, ¿no? Cualquier tipo de publicación en la que se trabaje, que divulgue los conocimientos en euskera, pero ojo, el objetivo es que la divulgación en euskera sea de reconocimiento internacional. El objetivo es que lo que se publica tenga un reconocimiento internacional. Y para que tenga un reconocimiento internacional tiene que estar acompañado de inglés, que es la lengua por excelencia de los documentos científicos. Claro, cuando se busca... Estoy totalmente de acuerdo en el apoyo a la publicación en euskera, pero no se puede hacer en perjuicio de la calidad de la publicación, ¿vale? Creo que los científicos que quieren publicar lo hacen porque realmente, en euskera, quiero decir, lo hacen porque tienen profundo arraigo local, creo que incrementa la visión y el crecimiento de nuestra lengua, pero no puede ser por un mero impulso económico porque haya una mayor subvención. La subvención tiene que ser a la calidad de la producción científica y investigadora. Y se hace en euskera, perfecto, porque además nos viene bien a nosotros y nos da a conocer y nos pone en el mapa del mundo como productores científicos en el mundo de competir con otros productores científicos que producen en inglés, que es la lengua de producción científica, y eso no lo vamos a negar, no es una crítica. O sea, creo que al final hay que amoldarse a la inercia internacional, que es la que hace la divulgación real de todas las producciones científicas. Así que, bueno, sigan trabajando en el impulso de la producción científica en euskera, pero yo no lo haría exclusivamente en euskera. Creo que la producción científica en inglés y todos los productores científicos que yo he conocido, las lecturas que hago, todas tienen una traducción al inglés o una combinación del inglés en todos sus ámbitos. No quería más que hacer esta precisión, sino que no es solo una producción en euskera, sino que es muy importante su conocimiento y su difusión a nivel internacional. Gracias. Eskerrik asko, Larrea Anderea, Lainez Anderea, zurea da hitza orain. Bai, eskerrik asko, mahaiburu jauna eta egun on guztioi. Ongi etorria eman nahi diet Bengoetxea jaunari, Sarasu Andreari eta Alegria jaunari, Udako Euskal Unibertsitateko kideak, eta eskerrik asko eman dituzuen datu eta salpen guztiengatik. Orain dela 25 urte, Udako Euskal Unibertsitateak Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzaz, Inguma Euskal Komunitate Zientifiko Intelektualaren datu basea abiatu zuen, esan den bezala. Bertan, Ingumak unibertsitate mailako zientzia eta jakintza alor bakoitzean, euskaraz, ahoz eta idatziz ekoitzi denari buruzko oinarrizko informazioa dokumentatu du, hau da. Euskaraz zer egin den, noiz eta nork egin duen jaso du. 25 urte hauetan zehar, euskarako jakintza eta ikerketa sustatzeko tresna eraginkorra bihurtu da komunitatearen ezagutza eta bilgune gisa ekarpen nabarmena eginez.
Sozialisten izenean, zoriondu nahi zaituztegu, inguma datu baseak 25 urte betetzen dituelako. Bejon deizuela egindako lanagatik, zuei esker, komunitate zientifiko intelektualaren euskarazko ekoizpena bildu, aztertu eta zabaldu delako. Sozialistok elkarlanian jarraituko dugu, denon artean euskarazko ekoizpen zientifikoa aldarrikatu, ezagutzera eman eta prestigioa emateko. Aprobetxa dezagun agerraldi hau ingumaren bosgorailu izateko eta zuen lan guztiaren berri emateko. Agerraldian zehar emandako eguneroko argazkia eta datuak eskertzen dizkizuegu, momentu honetan inguman esan dezuen bezalaze, 28.000 baino dokumentu gehiago daude, ia 14.000 egile, apuntatzen dugu 6.000-7.000 komunitate, aipatu dezuen bezalaxe, eta 220 erakunderen lanaren katalogazioan. Ez ditugu datu guztiak errepikatuko, baina bai nabarmendu nahi dugu euskarazko ekoizpen osoan generoaren aldagaiaren bilakaera. Denok dakigu gaur egun oraindik argitalpen zientifiko gehienak gizonek sinaten dituztela autori nagusi gisa. Horregatik neurriak ezartzen jarraitu behar dugu, emakumeek eta gizonek aukera, eskubide eta etolpen berberak izan ditzaten ikerketan. Sektore honetan ere, kristalesko zabaiak eta zoru itsaskorrak apurtzen joan behar dugu denon artean. Zuen estatistizkek erakusten dutenez, hala ere, 2019-tik ona, emakumeek euskaraz egindako ekoizpen gehiago egon dala, esan dezuenez partekatuta zuzendu eginda genero arrakala hori, eta hori ez da ohikoa eta horrexegatik datu honetan fokua jarri nahi dugu. Izan ere, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren esparruan genero berdintasuna bultzatzea guztion lana izan behar duelako. Ez dakigu honen inguruan zein den zuen pertzepzioa edo ezarri beharreko neurriak eta eskertuko genizueke gurekin partekatzea hori, zuen pertzepzioa. Bestetik, aitorpen eza maila akademikoan aipatu duzue baita, galdetu behar genizueke zen neurriak jarritzak egun martxan, baina jarraian batzuk aipatu dituzue, horrela orduan pista batzuk eman dizkiguzue eta hortan jarraituko deu. Orduan, hau esan da, berriro eskerrak eman nahi dizkizuegu, emandako azalpen eta datu guztiengatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Lainez Anderea, Aztiri jauna, zure deitzarrain. Bai, eguerdion, Sarasua, Bengoetxa eta Alegria webko ordezkariei. Eta, udako Euskal Unibertsitateaz eta ingumazen indiguzuen aurkezpenagatik. Argi dago, euskarazko goi mailako irakaskuntza eta ekoizpen zientifikoa ezin dela ulertu UEUren ekarpenik gabe. Eta, UEUko partaide eta hasierenetan ere parte hartu genuenok badakigu ez, zer den hori ez. Nire ustez bazituen eta baditu bi bertute ez, batetik Euskal Unibertsitate sistema, eta Euskarazko Unibertsitate sistemaren elkargune izan dela, eta lortu dela Euskarazko komunitate hori trinkotzea, eta unibertsitate desberdinen arteko eta bertan zuen arteko ikertzaien elkarlana bultzatu zela hasieratik, ez? Eta gero hainbat proiekturen bidez, hasieran udako ikastaroekin, gero graduandokoak eta masterak, gero ikergazte, ingumarekin, argitalpen desberdinen bidez, gero topak eta espezializatuak ere bai, orain dela gutxi izan da, ekonomia sozialekoa, lortu du, ekosistema bat edo ekoizpen zientifiko hori onditzen, ez? Baina biztan da, bolako eremutan eta zientzia eta teknologiaren eremuan, ingelesaren eta hizkuntza hegemonikoen indarra zein den, ez? Eta garbi da euskararen garapenak behar duela euskara funtzio guztietan egotea eta goi mailako funtzioietan egotea eta zientzia eta goi mailan egon beharra dagoela, baina ingelesaren inertzia ditugu gure gain eta hori da, ez? Nolabait baukagu muga struktural bat. Eta muga struktural horiek saiatu beharko gineke eraldatzen eta hemen eman dituzue hainbat puntu eta Helsinkiko ekimenari buruz hitz egin duzue eta Helsinkiko
adierazpenak baditu nire ustez hiru ildo garrantzitsuenak iruditzen zaizkidanak. Eta bada, ikerketak egiteko laguntzak ematea eta hori sustatzea bultzatzen du alde batetik. Eta iruditzen zaigu bai jaurlaritzatik eta bai unibertsitateetatik bekak, doktorego bekak edo argitalpenak egiteko bekak eta laguntzak ematen direnean euskarazko aldagaia kontuan hartu beharko litzakela. Badakigu Euskal Herriko Unibertsitateak egiten dula, baina Eusko Jaurlaritzak une honetan ez du aldagai hori kontuan hartzen, eta iruditzen zaigu alde horretatik hor badukagula hildo bat, eta ez bakarrik zientzia eta teknologia edo unibertsitate saietik, baizik eta beste saietan ere doktoregoak egiteko, postdoktoraduak eta lantzeko laguntzak ere egoten dira industria eta berrikuntza saietik, eta hori ere landu dezakegu. Beste industrian ere eta industriaren eremuan asko ikertzen delako, segurazki ikerketa, aplikatuagoa edo esperimentalagoa, baina horre ere badaukagu beste eremu bat. Bigarrena izango litzateke, eta aipatu da, argitalpen zientifiko gehiago bultzatzea, eta argitalpen horien prestigioa ere handitzea, eta ekimenak egon dira, baina gero kosta eginda, ez da epe luzeran, arnaz luzeko proiektuak, baina aldizkari horiek babestu behar ditugu, eta gero Alegria Jaunak esan duen bezala, zientzia irekiaren kontzeptupean, ez? Eta azkenik, nik uste badagoela beste eremu bat, eta da metriketan, ebaluazio sistemetan, ikertzaileen ibilbide profesionaletan, ez daukala baliorik. Eta hori, atajatzen ez dugun bitartean, eta hori, ikertzaileen ekosisteman eta sisteman sartzen ez dugun bitartean, kosta egingo zaigu. Ikergazte asko antolatuko ditugu, eta egin beharko da, baina sistema bere horretan, euskararen aldagaia kontuan hartzen ez bada, eta hori eranzten ez bada, zaila izango da hori gainditzea. Gero datuetan, egia da, genero arrakala murrizten ari dela, eta hori positiboa, baina baude bi aldagai importante alde batetik, gizarte zientzien alorrek daukan indarra, eta hori da, prestigioarekin ere segurazki lotuta dago, gizarte zientziak beti ikusten direlako, zientzia biguinagoak, eta euskararen produkzioa segurazki hortik joango da, ez? Sektore feminizatuetan pasatzen den gauza bera, eta zientzia gogorretan, nolabait, eta etzaian gustatzen asko, zientzien arteko banaketa hori egitea, euskararen presentzia aulagoa da, ez? Orduan, alde horretatik, eskertu zuen ekarpena, Euskarazko Online Unibertsitatearen aipamena egin duzu, eta guk alde horretatik proiektu honi bultzada emateko konpromisoa hartzen dugu, iruditzen zaigu, eta bikaintasunaren kampusarena ideia osona izan daitekeela, mugaz gaindiko proiektuen inguruan eta hainbeste hitz egiten dugun garaiotan izan daiteke bide bat hori lantzeko, eta beken eta diru laguntzen inguruan ere hainbat ekimen aurrera eramateko ere gure prestutasuna ere agertzen dizuegu, eta eskerrik asko, ekarpenagatik. Eskerrik asko, Astiria jauna, Zelaia Anderea, zurea daitza. Bai, eskerrik asko mahaiburu jauna, eta nik asigura neuke eskerrak emonez bebai, Sarasua, Bengoetxea eta Alegria jaun Andrei gaur bertora etortzeagatik, eta zeuen egoera eta ibilbidea gugaz edo gurekin partekatzeagatik. Lehenengo eta behin bebai, eman nahi nizueke, edo zoriondu nahi nizueke, hasieran aipatu dituzuen zubi horiek eraikitzeagatik. Hau da, unibertsitate eta euskararen artean eraikitzen dituzuen zubi horiengatik, ze egia da euskararen bizi iraupena ziurtatzea nahi dugunen artean zubi horiek ezinbestekoak dira, nahi badugu aurreratzen jarraitu.
Zoriondu nahi nizuek ere bai, aipatu dituzuen datuengatik, daukazuen bai genero arrakala hori hobetzen joan den heinean, naiz eta pausuak emateko aukera egon oraindik berdintasun guztizko berdintasun batera heltzeko, baina behintzat ikusten dugu aurrerapen handiak egon direzela bide horretan, eta horregatik ere zoriondu nahi nizueke. Aipatu duzue, eta ez errepikatzearren bai beste batzuek aipatu dituzten gauzengatik, aipatu duzue ikusten duzuela arazoak euskaraz ikertzeko eta jente gehiago horretara hurbiltzeko, eta argi dago hor dagoela bai hizkuntzen gutzituen arazoa edo hizkuntza hegemonikoak daukaten indarra hori zelan ekiditu aldan, horrek arazoak sortzen dituela, eta bai galdera zehatz bat egin nahi nizueke zentzu horretan. Ia ikusten baduzue edo zen neurri zehatz proposatuko zenuketen zeuek edo ikusten duzue posible martxan jartzea euskeraz egiten den ikerketa bultzatzeko. Hau da, ikerlariak badauzkagu, zelan bultzatu aukeraketa hori, ikerketa hori euskaraz izan dagian. Aukeratu dezaten lehentasuna ematea oneri, aipatu ditugun zailtasun guztiak mahai gainean jarrita, ados gaude hor daudela, baina ia ikusten baduzu zeuek bideran bat edo neurri zehatzen bat martxan ipini ahalko litzatekena edo gobernutik ahalko litzateken bideran bat martxan jarri horretan laguntzeko. Besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko, Zelaia Anderea. Gogoratu, bakarrik denbora ofiziala 10 minutu dela. Nik uste honetan laburrago egingo dugu. Bueno, lehenengoa, inglesa kalitatea eta erantzun nahi nuke, Helsinki ekimena da horren erantzuna. Helsinki ekimena dokumentazio oso zabala da, hizkuntza askotan, eta problema ez daukagu bakarrik euskerarekin. Nazioarteko problema bada, estatu ahaltsu batzuk oso kezkatuta daude, Eskandinaviako guztiak, Holanda adibidez, unibertsitatetik desagertzen ari da ez ikerkuntzatik, irakaskuntzatik ere bai, adierazleen joera maltzurra dengatik, definitzen direnean, ondo daude adierazle horiek, baina nazioarteko ikasle gehiago ikutzea, oso adierazle ona. Orduan, etortzen dira asko, orduan nola inglesez bakarne dakiten, inglesez irakasten dugu. Orduan, hori da kalitatea, hori ez da kalitatea, hori da aukera bat, eta nik uste kalitatea bultzatu behar dela, baina aniztasuna ere bai. Eta egin duzuna azken galdera horrekin lotuta, Katalunian justu hori adidira, nola bait, horregatik esan dugu lankidetza hori. Aldizkari zientifikoak gudeak txikia dira, haula dira, indartu egin behar dira. Aldizkari zientifiko horien kalitatea eta kalitatea adierazleak eta bultzatu egin behar dira, baina hortarako nazioarteko saretan hartu behar dira, baliabideak behar dira. Orduan, aldizkarien kalitatea handitu, badakigu ikerlariak inglesez egin, euskeraz egin, kalitatzezkoa dauzkagula, eta orduan bultzatu, ebaluazio sistemetan hori sartzen, eta hori egin dute Katalunian. Adierazle sistematan sartu dute katalanezko aldizkari ez guztiak, kalitatzezko aldizkaria sartu dute inglesezko kalitatezkoekin batera, maila berean, eta hobekuntza hasi diran nabaritzen, eta guretzat hori da ibilbidea. Kalitatea ziurtatu, baina kalitatea ziurtatzeko baliabideak eman, eta baita ere aniztasunari pisua eman, eta aipatu ditugun bi ekimen horiek horti doaz. Eta gaina, nik uste dut,
Espainiako estatuan ere hasi dela konturatzen, lehia nekazaritzan edo beste arlo batzuetan gertatzen den bezala, lehia gordinean dena izango da inglesa. Eta orduan, aniztasunaren aldeko politika babesleak egin behar dira. Bakarrik Aitorri paso eta bera bukatuko du, eta denbora errespetatuko du, justu Ikergazten sailburua egon zen, irekiera ekitaldiaren amaieran, eta asko hitz egin zen harreman hegemonikoetaz eta harreman harmonikoetaz, ez? Eta bukatu zuen bere hitza horrea, harreman harmoniko, ez? Hizkuntzen arteko harreman harmoniko horietaz. Eta orain udako ikastaroetan inguma izan dugu irekiera ekitaldian, bere ekarpena, inguruak egon dira, eta Kataluniatik ere, aipatzen zuten eleaniztasun hegemonikoa baino eleaniztasun orekatu bat, ez? Orduan da pizkat kontzeptuari buelta bat iraultzea, ez? Hizkuntza gutxitu garen heinean. Ondo, oraingoan ez dugu utziko gorriz jartzen eta barkatu lehengokoa gaitik. Benetan eskertu zea ekarpenak, ze azkenean mota honetako bilkurak dira pixkate buru astintzeko eta amai gainean jartzeko kezkak, desadostasunak eta dena delakoak, ez? Nibokatu nahi dut hitz batzukin saiatzen pixka labur biltzen entzundakoak eta nola hobetu zaten zenuzuk adibidez, ez? Esan duguna bera gakoetako bat edo gako nagusia izan daiteke aitortza. Datuek esaten digute potentziala badagola, gero eta gehiago ikusten ari gara, soziolinguistikoki da erabilera, baina akademikoki unibertsitateko froga sarrerak eta gero jende egiten du euskeraz, beraz potentzialki gero eta gehiago euskeraz produzitzeko joera dagoela iruditzen zaigu datuek esaten digutela. Orduan, joera hori dago, baina gero, Iñaki aipatutako datuekin, joera hori ez dator bat inondik inora dagoen produzioarekin eta uste dugu gakoa dela aitortza. Aitortu ezkero, euskeraz egiten den produkzio zientifikoaren balioa, hori izango litzatekeela palanka eraginkorrena potentzial hori askatzeko. Eta beste hizkuntzetan produzitzen ari direnak euskeraz ere produzitzeko eta jarrai dezatela gazteleraz, inglesez edo dena delakoa, ez? Eta gero, kalitatea ere azpimarratu da, erabat ados kalitatearekin. Nintzen pensatzen, azken aldian entzun izan dugun euskara limitantearen ideia hori dela eta nik erabili nahi nuen esamolde hori beste zentzu batean. Arazoa da, erabat ados kalitatearekin, baina euskara ez daila limitantea izan pasatzeko kalitatearen pantailara. Hau da, euskara ez daila izan erabat oztopo kalitatea neurtzeko, guados gauden nola ez, kalitatea neurtzeko, baina eski momentu enten euskara egiteagatik oztopoa da neurtzeko kalitatea eta egiteko aitorpen zientifikoa. Beraz, euskara hizkuntza gutxitu bezala eta gauden etxean egonda, hori asmatua dago zuzenbidean egoera gutxituan daudenak edo diskriminazio zuzenbidean esan nahi dut, horren antidotoa dira ekintza positiboko neurriak. Lehen diskriminazio positiboa ditzen zena, eta gero zuzenbidean ez erotzeko hitzekin, nire ustez oso zuzena izan zen, Europa Batasunetik esan zen, hemendik aurrera diskriminazioa esaten duguna izango da beti negatiboa eta debekatua, eta esan nahi dugunean lehen deitzen zena diskriminazio positiboa deitu dezagun ekintza positiboa. Ekintza positiboa merezi du euskerak bere egoeratik aurrera egiteko eta bukatzeko ikusten dugu unibertsitatea euskeraren arnasgune akademiko bezala, unibertsitatea maiuskulaz, esparru unibertsitarioa, eta zentzu honetan euskerak eukidezan arnasgunea plano akademikoan, uste dugu tresna eraginkorrena dela gure azken esan nahi dut euskerak arnasgune akademiko alik eta sendoena eukidezan, planteatzen dugun aterpe sendori, aterpe eta eragile sendori da, hor jarri duguna unibertsitate ireki hori euskeraz. Eskerrik asko. Mila esker, Sarasua Andrea,
Alegria jauna eta Bengoetxea jauna, zuen agerraldi interesgarriagatik, eta... Bosgarren txanda. Barkatu. Es que ricasco, nada. Yo solo quiero dar las gracias, o sea, tampoco nada profundo. Es que ricasco. Lainez Andrea. Bai, berriro, batez ere eskerrak baita ere emateko, Bengoetxea Sarasua eta Alegria Jaun Andrei eman dituzuen azalpen guztiengatik, eta zorionak berriro inguma datu baseak 25 urte betetzen dituelako. Euskara eremu guztietan egotea da gure helburu eta ekoizpen zientifikoa baita ere noski, erronka guztiak aukera bihurtzen dira eta horretan sozialistok beti bide lagun izango gaituzue. Mila esker. Mila esker, Lainez Andrea. Astiria jauna. Bai, eskertu bigai oso garrantzitsu agendan jartzeagatik, o alegin hori egiteagatik, euskarazko ekoizpen zientifikoa nola areagotu, hemen atera dira hainbat ideia eta hainbat ekimen, eta nik uste dut lan hori hartuko dugula, eta egokituko zegula atozen hilabetetan hori hemen lantzen, eta nik uste dut lan polito bat egin dezakegula elkarrekin, eta bestetik, online euskarazko irakaskuntza, online bidezko Euskal Unibertsitate Nazionalaren ideia eta proposamena baita ere mahai gainean jartzeagatik. Uste dut